Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin ere Euskal City saiora. Gaurkoan bi gizon izango ditugu gurekin. Mintxo eta Juan Carlos etorri zaizkigu gaur eta hainbat gairen inguruan solastuko zaizkigu beti bezala. Bata margolaria dugu eta bestea txistularia. Ea zer diguten kontatzeko gure gaurko bi artista hauek. Goazen haiengana. Bai, izena Mintxo Garaikoetxea naiz. Garaikoetxea Aranburu, amak ere zer ikusirik badu. Zer ikusirik handia. Gero adina 59 urte, eta lanbidea erizaina naiz, baina gero musikaria asteburuetan eta lanbidea erizaintza da eta lanbizioa musika. Iruñekoa naiz. Ni Juan Carlos Pigabea Zubiri naiz, lesakarra, 56 urte ditut, eta artista naiz. Juan Carlos, esango diazu nongoa zaren, zure adina eta... Ni Juan Carlos Pigabea naiz, lesakarra, 56 urte ditut, eta margolaria, artista naiz, nire lanbideak gisa. Zu berriz Mintxo? Ni Mintxo Garaikoetxea, Iruñekoa, lanbidea erizaina, baina gero zaletasuna musika eta horrekin ere ordu desente pasatzen ditut. Eta adina 59, pixka zarrago zu baina. Gutxi. Euskaldun berria, etxean aita Euskaldun berria zen eta ama erdalduna. Eta, hitz egiten dut euskaraz, Andrearekin, Anai Arrebekin, eta gero, lagunekin ere. Zuka, normalki, eta euskara batuan, baina gero urte batzutan urte bat. Itxunen egon nintzen lanian, eta orduan, igual, horko hitz batzuk. Gero baita ere musikarekin iparraldean asko mugitzen naiz, eta orduan hortik ere kutsatu da ere. Zaila ikusten dut. Gero tareio erabiltzen da, baina Iruñan erabat euskaraz bizitzea zaila ikusten dut. Ni Euskaldun zarra naiz, egia errateko eskolan hasi bitarte 6 urtekin dola hasi nintzen, ez nuen erdara ezagutzen. Eta etxeko hezkuntza beti euskara izan du da. Normalin zuka, baina ika lagun guztiekin. Neskakin gutxiago, neskakin lehen guztiekin eta auzoko adineko neskakin. Lesakan betitikan euskaraz dauniz mintzatu da, eta orain eta gehiago, orain ja denak dereduan euskalduntzen dire eta denak jakitun dire bentsat. Kaixo, Juan Carlos eta Mintxo. Egun. Ongi etorri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Ongi, pozten naiz. Aizue, lehenengo atalari ekingo diogu, programa honetan, eta pixka bat, esan zuen, lesakatik zatozu, eta zu berriz, Iruñatik. Orduan, hemen ezarriko dizkizuet, zuen herri eta hirien inguruan solasteko, hainbat galdera edo gai, bai? Bai. Zugartu, Mintxo. Herritarren arteko harremana, giroa, lagunak, lesakan... Herri txiki, inferno handi. Pentsatu nahiko harreman hona dagoela. Agian, gure gurasoan garaian eta harreman estugaak, dosendoak ziren, orain prisaka bizi gara. Kotxea erabiltzen dugu mundu guztiak herritik ateitzen da, itzultzen da loitera. Orduan, garai batean zen hurbiltasun hori agian galdu da zeo zer. Nik ere ikusten dut, Iruñan
adibidez, agian harremanik ez duzula zure etxekide batzuekin, ez? Eta oso hurbil daude, Bai, claro, zuek etxe bizitza batzin, jendea uniz bizitzate eta igual ez duzu ondokora izagutuko ere. Bai, holaxe izaten dira, ez? Bueno, nire etxe bizitza ez da oso handia, baina hala gertatzen da ikusten dut Iruñeko harremanetan. Gero giroa, giroa Lesakan? Bueno, Lesaka beti beste egiteko problemik gabe girotzen da bere laneko bina dugu. Bueno, oai problema gehiago ez, egora honetan, baina... Bai, salbuespena izan dugu, baina, bueno, alik ere nahiko lasai joan dire besta, kanpoko jende gutxi etorri da, orduan horrek aukera eman du gauzak lasai egoteko. Bai. Hemen Iruñan ere, bestik San Ferminik gabe, bueno, San Ferminak bi lekuetan dira, gainera, ez? Iruñan eta Lesakan. Eta azpilikuetan. Bai, eta... Hola, ni musikari izan da, giroa nahiko apala. Gainera, zuek guk adinakin, pixko bat bestako giroari galtzen dugu nolabait, baina zuek musikariak hor bizitzen duzue bete-betean. Bai, normalki beti esaten dut musikarekin asko jotzen, ez entzuten, asko zobe pasatzen dudala festak musikaer gabe baino, ez? Musikaio gabe baino. Holaxe, eta gero, bueno, lagunak herrikoak dituzu edo... Bai, betikoak bakizu, kuadrilla. Lehengoan Miren Amurizari entzuten nion erratu zen Euskadi, kuadrilla nuklearrak direla. Jaiotzen zera, gelan tokatzen zizun horiek direl zure laguna bizi guzirako. Eta hortikan ezin zera ateri. Joaten zera berze kuadrillako batekin hitz egitera eta aizu, horikin zeioan zera. Hori gertatzen da, igual Euskaldunan artean sobera itxiak era. Bueno, Lesaka oso itxia da, igual berata badire bertzerriak idekigoak direla eta arlo horretan, Bai, bueno, Iruñan beti danik kuadrilla bat izan dut, baina gero mugitzen zara ez, agian noen harremana gehiago txarangako jendearekin edo... Hori da, biziak ere zure bizimodua aldatzen da, niri gertatu zait benpen gazteko lagun horik ere batzuk urrun daude, Madrilan bertziaztak bertze puntu batean, eta orduan San Fermintan eta holako batan elkartzen gara, baina bertzela igual urte guztien ikusi gabe. Bueno, orduan, a ber, ze aukeratzen duen, a ber? Galdera librea. Bueno, bertze bat aukeratu du, hau sobera astraptoa da. Euskararen erabilera. Iruñan Euskararen erabilera nola ikusten duzu? Bueno, gero eta gehiago, baina nahiko mugatua ikusten dut, ez? Dagoela oraindik. Bai. Eta gero, oraingo agintariek ez dute esfortzu handirik hori bultzatzeko kontran, ez egiten. Alde batetik agintariana eta gero norberak bere aldetik jartzen duenare hor dago, Eta gero, giro ere ez duzu aproposena, zertaz. Guk txikitan ikusi dugu, orain Euskarak Lesakan presentzia handia dauka, eta inguruko herritan ere bai. Baina, klaro, txikitikan, ereduan edo ikastolan denak euskaltzen dire. Baina, Iruñan, kuadrilla batin izaten altuzu, 10 euskaldunak eta bertze bortz erdaldunak eta ondarrin denak erdaraz. Eta batzutan batek ez balin badaki. Hori da, baten gatikan, baten gatikan. Hori bai. Euskara ez da hizkuntza bat oso arraxa ikasteko ere, eta menperatzeko. Bueno, denak... Gero borontea behar duzula, ez? Bai, gero ikusten dut ere hori Euskaldun berriok garenok batzuekin harremana beti erderaz izan dugu, eta gero artifiziala egiten zaitzu ez, agian euskeraz hastea horiekin. Bai, arrazoia duzu, bai. Bueno, egin behar da esfortzua, ez? Hori gertatzen da, haunistan ere, zuka doikan, segun nola zuzendu zeren persona batekin, gero zaila egiten zaizu
hori aldatzea, eta euskara eta erdarakin ere bai. Bai, ohitura horik hilarte iraunten dutela. Bai. Hartzen dut, bestea, edo bai. Aizpetu hemen badu, herrian, auzoan eta lagun artean, noski ja hitz egin dugu pixka bat, ez? Desberdintasuna da hori, Lesaka beti oso herri euskalduna izan duela, eta naiz eta, gure garaian, kanpotik etorri ziren jendea hori ez zuten euskara ikasi eta orduan ez zuten erabiltzen, orduan horregatikan kuadrilka biltzen ginen, euskaraz gehiagena mintzatzen ginenak, orain mundu guztiak hitz egiten du, gazten artean, Bai. Bueno, hurrengo atala, dugu bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue, herrian, auzoan. Zaletasunak, nik zaletasuna lanbide bihurtu dut, eta orduan, saiatzen naiz egunero nire lana egiten, eta urtero, azkeneko 20 urteetan ere zabaldu dut nire erakusketa, eta egiten duten hori erakusten, baina, Lesakan, nik musikare asko maite izan dut bizi guztian, eta orduan, hortikan bai ikusten dut herria oso musika zalea izan du dela. Banda, pentsatzen dut, Nafarroko zaharrenatik daukala, Tafallako mino zaharragoa, eta garaiaretan Tafallakoak hori banda egin zutelikan, edo txaranga deitzen zitzaion, Lesakak ja bazitun 2. Eta gero txistulari bandare bai, eta hori koralak, eta musika zaletasuna handia izan du da bai. Ederki. Iruñan, orain gaur egun hori, zaletasunak eta musika kalean egiteko, orain dena zailtasuna da, ez? Azken garai honetan, COVID kontukin, ni udal txistulari bandan egoten ez, eta momentuz geldian gaude. Ikusten dut, pentsatzen dut, igandero diana jotzen genuen, lau txistulari, kalezkaleta... Kalezkaleta... Udan, hori udan egiten zen? Ez, urte osoan zehar. Urte osoan, bira. Azaroan hasita, uztai arte, bada ohitura hori, Iruñeko udaletxean, baina hoen esaten dute legean gatik, ezin dela COVID historianekin. Lesakan San Ferminak arietu minio, bortzaste lehenago hasitzen ginen diana erotzen, bai. Eta anekdota gisa, eta bazen leku bat, aletzen ginen leku batera, eta han isiltzen zen, musika bandarean isiltzen zen. Eta orain enteratu naiz zergatikan, hor omen zen garai bateko urkamendia. Hortzen urkamendia, eta 19. mendean, 1823an kendu zen, baina oainikan horrekin segitzen zen. Ohitura horrekin, bai. Eta hola, orain garai honetan pixkat galduta nago, ez? Txistua jotzeko. Eta zaletasuna Iruñan nola ikusten duzu? Musikan zaletasuna eta txistuakoa eta aurrera egiten du? Bai, gero musika, dantza, zaletasuna. Bitxia da, ikusten da, euskal dantza munduan zaletasuna dutenek, igual adinekoak ez, ikasten dituzte musikoak dantzatzen eta euskal dantzak, eta gero hori Gazteluen Palantzako kioskon musika jotzen dugunean, dantzari gehienak dira adinekoak eta... Adineko zerran ditu, gure adintzuak. Bai, gure adinetik goiti. Ongi. Hemen badaukagu bertze galdera bat, galdera librea. Ez dakit, gogotzen zizu zerbait galdetzea? Galdetzea, hor, bizkat. Hori, COVID-en buruz ez dugu hitz egin beharko ez, aber nola deitzen geren hemendikan, ez? Osasuntxua deitzi ez da makala izanen. Lehenoko aipatzen genuena arteari buruz eta zaletasuna horik, nik pentsatzen dut hori gaztea edo txikitan humanismo hori ez dela errotu eta orain emaitzak ikusten ari gela, jendea asko,
Musikan ere bai badira, zaletasunakoak badire, baina gero konzertu bat egiten da eta joaten dire 4 lagun eta familikoak. Eta erakusketara gauz dira, orduan hori nolabait indarra galduz joan da, nire iduriz, Bai, edo igual aukera gehiago badira, hainbeste aukera badire, eta orduan izugarrizko aukerak. Denetara ez gara llegatzen, ez? Eta gero, pensazu gure gazte denboran jendeak ez zuen orain bezala bidaiak egiten. Eta gure aurrekoan garaian gutxiago. Orain gero jendea jetzen da... Bai, lehen bidai bat zen Donostira jotea. Bai. Bueno, Mikel Laboak asko minesten dut, ez? Txikitatik zarautzera jaten ginen eta hondartzan gustora sentitzen naiz. Musika entzun, pixka denetarik, igual gutxiena roka eta musika modernoak, ez? Eta gero, instrumento jotzen, nire lehenengo instrumentoa txistua izan zen. Eta gero, bombardino, trompeta, enredatzen ditut, instrumento horiek. Bietan nahiko alferra izaten naiz. Orduan, kirola egitea. Ez dakit, dena euskara bultzatu duten guztiak badute bere aipagarritasun hori, ez? Musikariak Laboa, Lertxundi eta guain gazteak ere oso musika ona egiten ari dire, eta idazleak, ez dakit, Atxaga eta hainbertze badire, inorre baztertu gabe, Mendia. Txikitikan lesakan hainbertze zaletasun bazen txuntxunera, txistua jo nuen, baina nire txistuleri txarran nintzen utzi nuen margotzeagatik. Kirola, mendiko kirola, ez naiz futbola eta horako gauzak ez dut ere maite izan, baina irakurtzea gehiago maite dute agian. Bueno, bikote, egoera pixkat ezberdin hau doan Iruñan eta Lesakan, ezta? Arloaren arabera, bueno. Begira, hemen, bigarren atalean ekartzen dizkizuet hiru gai, pixkat sakon, zuek hautatzeko bakarra, eta pixka batea zer iradokitzen dizuen, edo ze pentsatzen duzuen horren inguruan aipatzeko zuen artean, bai? Horitik bat bakarra biontzat. Bai. Adarki. Mintxo. Zuk egin horea. Ze. Nahi duzuna? Basten gara, arte prekarietate, sorkuntza... Atzo irakurri nun horren buruz zeo zer, eta erraten zuen denbora gutxin artea desagertuko dela gure artetikan, ez dakit, artea beti beharra bat izan du da, ez? Nolabait. Eta musikare Londresan ere nola 160 ari diren lan gabezian gelditzen musikariak, eta igual, hori ere ikusi dugu, ez? Nolabait. Eta hori historia honen aintzinetik edo... Nik ikusten dut hau historia honen aintzinetik, musika guk, nik etxean musika buruz honitz egiten dut alabakin, eta erakusten diot nik izautu duten musikak, eta bizkot hori sortzeko. Baina ikusten dut gaur egunin, jendeak ez du musika eros beharrik. Eta hori, garai batean musikoak bizi ziren disko bat egiten zuten, edo konzertuak, eta orain hori dena doainik bihurtu da, pirata batzuk bihurtu gara. Eta liburuak ere, albada, eta zineare gauz bera, dena atzematen dugu sarearen bidez, eta... Ni eskola zarrekoan nahi zenez, oendik diskak erostea, nik ere maite ditut, maite dut, baina egia da, ikusten dela... Gero batzutan, talde batzukin ibili naiz, eta igual kontzertu ondoren diskak saltzen ditugu, eta igual jendea berotan kontzertu ondoren gustoko izan dut, eta erosten du ez, baina igual diska dendak ikusten dira gero eta txikiago. Desagertzera doazila, epunak saltzen dira zeo zer, eta gero eta gutxiago ere. Hori, aukera polita da, gero konzertu ondoan saldu eta gainera artekariak... Gero agian batzuk joanen dira etxera eta
behin entzun edo bitan, eta hau zertako ez baina. Igual, Einstein aipatzen genuena izatena da, hainbertzeko eskaintza badago, gauzak, lehenago disko bat erosten zunun, tura erre arte entzuten zunun, Bai. Gero kuadrotan taula, nola doa, merkatua mugitzen da edo... Ikusten duzunez, galeriak gero eta gutxiago horrere, eta garai batean, segun ze sasoiako jendeak artea erosten zuen zerbait ikurra bat bazala, edo disfrutatzeko, edo etxea ongi apaindu eta goxoki bizitzeko, eta bertzeak inbertsione gisa, eta ez dakit, gauza honiz aldatu da, eta datorren generazionen ere pensatzen dut ez dela txertatu gauz horik, ez direla txertatu, txikiak, orain lana egiteko dago, ez? Agian, orain endu diren txikia horik ere, erakutsizkero balorea horik ere, agian 20 urtera alietzen delik, zer maitatuko dire, interesatuko dire. Bai. Eta gero, ez dakize. Literaturare pentsatzen dut antzekoak gertatzen direla, ez? Internetek eman du aukera hauniztan liburuak jatxitzeko eta zineagen ere pelikula estrenatu nio lehenago jendea ikusten ari da, eta hori ekonomikoki mundu horrentzako kaltegarria da. Kaltegarria da. Gero bai, agian musika edo talde batekin musika bat egiten duzu, eta badira taldeak ere bere musika jartzen dutela dainik sare sozialetan. Bai. Igual maite dutela jendeak entzutea, ez? Bai. Berze aukera da, ez? Jendeari alietzeko modu bat, Eta ez begiratzen soilik ekonomiko... Bai. Hortik bizi bali mazera ekonomiare begitzen duzu, ez? Klima aldaketa eta honek ere ekartzen du agian fauna aldaketa edo, hori beste arazo bat da, ez? Nik orain pentsatzen nago garai honetan ikusten dira haunitz hori ezpelako tximeleta horiek ezpelakin. Bidaso aldean nola gelditu den. Baina berriz pixten ari dira zer Endarlazako inguru horretan, urtean bizpairu aldiz, duela 3-4 urte etorri zen hau. Hori Holandatik ez dakin nondik etorri zela, edo txinatarra zanen da, gauz okerroi gehiena badala, baina hortik etorri zen, eta aizu, nola, eta Nafarroko teknikari bateri, gobernuko teknikari bateri erran egon terrantzidan, total, ezpela ez da diausterako. Eta zer erantzuna, erraten duzu, zu teknikaria zera, eta ezpela ez da deuserako hor bada, bizitza horren ingurun, eta lekuz zailenatan bertzeriken jaiotzen ez den, eta bizitzeko aukera ez duen landarea ezpela beti hor egondu da. Eta lurra errintzen du, eta erosionea babesten du, eta gauz pila bat egiten ditu. Eta koiareak egiteko balio du ezpela. Baita, txalapartak egiteko ere, dagoen lekun ere. Musika tresnak ere, txistuak ere ezpelakin, bera. Ezpelakin egiten nik sagarrondoakin entzun da nuen. Bera. Oain kanpoko egurrekin ez egiten dira. Ebanokin tara. Bai. Eta gero, beste txorimotak edo txori batzuk ez dira joaten, ez? Neguak gero eta beratxagoak dire. Jaz adibidez, lesakan egun batez elurra ez eta izotza 0 azpitiken etzen aletu termometroa. Martxoan izan duzen olako goizian erranatuta hola, telatuak zurituk eta hola, baina gainekoan oso negu beratxa izan dugu. Eta uda beroa. Eta honek kontaminazioa zer ikusirik izango du edo dira zikloak? Denak elkartzen aldire, baina, nik kutsadurak zer ikusia seguro izan edula. Zertaz, ez dugu bota. Eta, hori izugarrizko negozio izan du da, petroleoan ingurun egin dena. Zertaz, oneri aintzinkaldia hartzen altzitzaion aspalditik baina
botereak ez zaio hori interesatu. Bai, orain ikusi zen ere COVID kontukin nola etxean itxialdia egin nola jetxi zen. Bai, pensatzen dut, eta, bueno, hor, aratago joaten altzera, ez? Erran, nor berak zegiten aldugun arloa horretan. Zertaz, orain bidaiak hainen merke dire. Eta avionan joatia arat, bera, 50 eurotan joaten altzera Romara edo joaten altzera Parisera edo zera. Horire konsumismoaren emaitza bat da. Eta norbaiterek behar du jendia muitu hortikan bizitzeko. Eta guk denak sartzen gara zer horretan, baina hori kontzientzia ekologiko txikia izatea da. Denak mundu guzien bertze puntara zeo zer ikusteko, eta gero zerbait ikasko bagenuke ikusi duen horrekin, baina azkenin itxera lehenbizin astoak itzutzeko. Eta hori, eta pentsaztu abion batek zemat kutsatzen duen. Eta, kotxeak ere zer... Kotxea honiztan beharrezkoa da ez lanera joateko, eta kotxean aukerak ere hidrogenoakin eta elektriko ez dakit, hidrogenoa, eta martera bialtzen ari gena hainbertze gauz, ziur nago garatzen ahal nugula edozin teknologia kutsatzeko eta merkeagoak. Merkeagoa hori ez dakit niorrega interesatuko zaion. Bakizu zer nahi du merkea balima da, impuesto gutxiko biluk dituzte, eta orduan gure bizia ematen diguten horik entzat ez zailagoa, ez? Justifikatzea euren lanpostua. Iaz, Frantzia eta Alemania tartean ibili ginen Alsazian eta Baso Beltza edo Selva Negra ditzen zaion toki hortan pixka. Azkeneko alengo urtean Erroman izan du nintzen, familiakin, bai? Ongi bi gai hautatu dituzu azkenean, primera. Azken atalari ekingo diogu, eta hemen proposatuko izkizuet beste gai batzuk, baina pixka bat, espezifikoagoak edo konkretuagoak, bai? Bai. Ben ikusten du, sare sozialak eta harreman pertsonalak gaur, adibidez, honea etortzeko, WhatsAppa erabil dugu, Bai, eta bere gauz honak eta txarra izan entzu, sare sozialak ere, nola erabiltzen txuzun. Adibidez, jendea, urrun dauden jendea honizkin harremanak izateko edo zuk gehitu duzun lana eratzeko balio du. Bai, orain egun hauetan Facebooken bidez jasatzen ditun mezu batzuk Kaliforniako euskal etxetatik aurten ezin zutela hemengo taldeak eraman, eta orduan behin edo bitan edo hirutan hortikan ibili naiz. Eta orduan eskatzen zituzten gure taldeko irudiak gero hor zintzilikatzeko eta interneten bidez festa hori egiteko, ez, beraien piknikak, ez? Ongi bilizkero kultura asko lortzen alda sare sozialtik eta bertzikin harremanak, harremanak ez dakit aiz sendoak zanen dira, igual axalezkoak, ez? Zuk erraten zuen 1000 lagun bat jut Facebooken, baina, ez dira, Gero baizki erabilita izan daiteke denbora galtzeko. Batzutan hasten zara Facebooken begira, bera, eta pasatzen zaizu denbora. Eta gero, zea arraxa den sare soziala hauetan informazione okerra bat bidaltzea. Zuk jartzen duzu edozinen argazkia, jartzen diozu subtitulo bat, eta tarrain duzu bizu, honek zerran zuen. Nahiz eta gezurra izan, hori gauzorik dena kontrastatu behar dire, bertzela kalte handia egiten aldula. Eta gero, zautzen du jendeare elkar ezagutu direla... Bai. Ere, Nereko dabilako bat. Bai. Harremana hasi dutela hola, ez? Hori ere, zuk ikusten duzu, harremanak ere gauza nahiko mugatuak izaten dire, zu eremu batien bizizera eta izautzen txuzu 10 persona da 20 edo 100, honekin bauzu, gero... Mugak zabaltzen dira baina. Emaitzak, hori, lehenoko euskalkian arraten zena, zartagia sun jakiten da nolakoa da unipurdia. Eta hori,
adiskidetasuna bikotea edo sortzea horre, gero norberak ondotikan ikustia zuk teklado batien gauza goxoak idazten aldituzu eta egiare nahi duzun bezala patu. Bai. Bueno, batzuk. Hori, zuzenkoan ere bai. Bai. Bueno, xarma badu, hiri txikia denez, baditu hirien abantaiak, ez? Baina gero, bueno, hori txikia, hiria denez, hirien abantaiak eta txikia denez, dena hurbil dagoela, ez? Falta, euskara. Bai, sumatzen dut euskararen falta gehien bat, gure alkate eta horien euskarafobia, ez, ikusten zaietak. Bueno, bakizu lesakarrako oso bilbotarrak era, orduan munduko herriri politana lesakarrentzat. Baina, bueno, falta ez dakit. Igual hurbilago lana aukera izatea. Bueno, bikote, amaiera aldera heltzen ari gara, Juan Carlos eta Mintxo, zer moduz? Bueno, oso. Bi hitzekarri dizkizuet gaurkoan, lehenizkoa eugitik, bokarregin, aditza, bokarregin. Jakinen duzue berdin, baina nik 3 aukera luzatuko dizkizuet. Bokarregin? Bada ere, bokarregin. Zer izanen da, 3 aukera dituzue. Lehenengoa da trampa egitea, bigarrena korroska da, eta 3. puzkerra botatzea. Zer izanen da, bokarre egitea eugin zuen uste. Juan Carlos eta Mintxo. Geratu zaizu horpegi bat. Juan Carlos, bueno. Bokata badaki zer den, baina bokata badaki zer den. Hau zer izanen da, bokarre egin. Ez da bokata egin. Trampa egin, korroskada edo puzkerra bota, zer izanen dugu. Ados jarri behar duzue, aukera bat hautatu behar duzue bien artean. Buzkerra ez dakit. Ez dut uste. Korroska. Putza, korroskada, igual bai. Hortan. Hori da, esmatu duzu, hori da, bokarregin, hori da. Horixe da, fini bilizarete. Onomatopeia, edo. Bai ez, badu antza pixka batu, agian. Bigarren hitza, hau agian bai ezagutuko duzuela, eskarda. Eskarda, bai. Gizu zer da ezuk. Bai. Eskarda da, adarra bat ateitzen aldiozun. Hori da, asmatu duzu. Egurra bateri, ez eskarda bat, ez? Hori da, aukerak ziren. Hori guk ere ibiltzen dugu. Ibiltzen duzu, Bai. Hau nire iratxundar batek errana dut. Baina, eskasa izan daiteke, eskasa, espala edo argala kasu honetan. Espala pixka da. Espala dela hori da. Biak asmatu dituzu eta baina ez duzu asko pentsatu beharrik izan. Bigarrena berak asmatu du. Ez, hori, lesakan ibiltzen dugu. Nio, bokata bakizu zer den? Ez, bokata. Bokata da, lixiba, jartzen zelik arropa multzu hori deitzen zitzaion bokata. Begira. Euskalki zeran, bai. Euskalki zarrean. Gero beste batzuk esango dizkidazu kamaratik kanpo. Gordeko ditugu. Beste hon baterako. Bai, bertzukun baterako. Horrenka dizutai. Mil esker retortzagatik, Juan Carlos, plazera izan da zuek hemen izatea. Guretzat ere bai. Eta mil esker eta beste bat arte. Erki, Amaitutzat jo beharko dugu gaurkoan ere Euskal City saioa. Mintxo eta Juan Carlos, eskerrik asko gurean izateagatik eta eskerrik asko zuei ere hor egoteagatik. Hurrengo saioan, gonbidatu berriekin, etorriko gatzaizkizue eta ordura arte ongi izan. Eta esaera zaharrak dioen bezala, gaizki esanak barkatu eta ongi esanak gogoan hartu. Agur!